Laotxa.info. Uraren gatiko etengabeko kezabarreria kalera abiatuko gara. Urte jaitsiz, iruindarrei ura hornitzen zien iturrietako batekin egingo erabiltzen zuten, etxezetxeko banaketa sarea orokortu ziren ikur ugalitasunak oso nafar lurraldeetakoa den errealitate soziologikoari edabidatei erreparatu ezkero, armarridun etxe gehienak, jarduera burgesetan negozioei eta jabetzei esker, baina ez ziren errentatik bizi, eta ez jaunen eskubideetatik ere. Zertarako, gure historia ezagustarazteko. Bazegoen utxune bat, eta bai kanpoko entzat eta bai hemengo entzat gure historia ezagutzea oso gauza importantea da. Jakinarazteko nola zaindu beharko ditugun gure ondare historikoak. Zeren ezagutzen ez dugunok, pues ez dugu babesten. Eta oso importantea da gure monumento guztiak babestea. Horregatik egin genuen horrelako gida. Badaude hiru ibilbide. Bata da Arresietatik katedraleraino. Justo Barbazana paseoan eta beste bat goiko aldetik. Hori da. Beste bat da Nabarreriaren ondoan justo aintzineko poblazioa izan dena, katedraletik Palazio Realaraino ailegatzen dena eta hor Nabarreriako guda eta azaltzen da. Eta beste bat dira Burgosen inguruan dauden gauza guztiak. Hori da, faltzen dira hiru Burgoen. Hori da. Eta beste aukera bat da bakoitzak bere paseoa prestatzeko. Hori da. Nahi duen bezala. Nahi duen moduan. Hiritik kanpoko defentsarako kokagunea izan zen, inbasio gaztelagoaren ondorioz gertatu ziren borroketan. Nabarmendu egin behar da, 1873an Julian Gaiarrek egin zuela lan galdategi horretan. Mundu osoan ospetsu egin zen tenore bilakatu aurretik. Lau hizkuntzetan dago egina, euskara, gaztelaniaz, frantsesa eta ingelera. Eta ez audita da. Orduan, ikusten ditugun bitartean, entzun dezakegu detaile guztiak. Eta ikusi bitartean, edo etxean bertan ere bai, nahi balin badugu informazioa irakurri. Hori da. Etxean lasai, patxadaz, irakur dezakegu nahi dugun guztiak. Behin deskargatuta, jaztu eskatzen interneteko konexiorik. Osa, behin ja zure mobilean daukazula, erabiltzen duzu nahi aina eta ez du konexiorik eskatzen. Berez, bertako entzat ere bai oso interesgarria suertatzen da, zazken batean hori da hemen zaindu ez den alderdietako batez, bertako historia ez dela kontatu bertako jendearen zat, eta gehien bat hortarako baliatu daiteke aplikazio hau. Jendeak eskatzen du informazioa, baina ez bakarrik San Fermini buruz, baizik eta igual historiari buruz, arteari buruz, orduan guk hemen ez dugu ezer horretarako, eta hor utxune bat zegoen, eta gida honekin betetzeko intentzioa. Orduan, normalean jendeari azaltzen diogu zer dagoen hemen ikusteko, harritzen dira, olako historia izan da. Bai, asko, gainera esatut, bakarrik, estafeta kalitik eta harratago zio zer badago ikusteko, eta orduan harritzen dira bai. Orduan ikustut, normalean gaur egun jendeak nola tabletekin eta mobilekin eta egoten denez, aplikazioa nahiko ona dela horretarako. Jendeak pozik dagoela, deskargekin eta hemen izan genuen gizon bat ola begira, gurekin begiratzen eta pozik, bai. Laotxa.info.